Urretxorrira hurbildu gara, Gipuzkoan. Iñaki Zabala alkatearekin solasaldi oparo izan dugu. Espainiako senaturako hautagai nagusia da Gipuzkoan, ANV-ren izenean. ANV baina legez kanpo utzi du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Elkarrizketa luze bateko pasarteak jaso ditugu irudi hauetan. Dagoenari. Alde batetik enagarria ikustea Estatu Espainolaren makinaria subsitzaile hau oneraino iristea, ez? Matxakatzea ideak, eszenario politikotik kanpora utzi nahi izatea, aukera, herri honetan nahiko importantea, hori ez da erresa ulertzen. Baina herri honetan ohituta gaude horrelako tara eta bueno, ez dakit txarragoetara, baina nolabaiteko azkenengo resistentzia delako, azkenengo ezkerreko, gaur egun ikusi bestik ez dago Espainian eta Espainiako estatuko beste nazionalidadetan eta nola desagertu den oposizio guztia, ez? Dezer ezkerreko oposizioa. Kojonantea da, Espainian atera dutela bizitza politikotik dana, ez dira existitzen. Egin dute, mediotatik enda atera, seguro personak existitzen direla, eta gehienak edo sistemak zatu ditu, zuntzitzu ditu, edo isildu arazi ditu ez. Hori txarra da, eta ordu joan dira gainea azken bestigioetara, edo herri honetan badago horrelako sistema honen kontrako indar potente bat, eta orain dihoaz hori matxakatzea. Berri? Burue azaltzen duen guztiari, zilotinatu egiten diote. Lehen izan detena, baina horrek rekorrido motxaduka. Opzio bat, eta opzio bat horren sustraituta dagoena herri honetan eszenario politikotik atera nahi izatea, bueno, momentuz, ez persona konkretu batzuk atrako dituzte, baina opzio hori hor dago. Eta hori ezin errotiken kenduko dute. Nik uste, beraien kontra gertuko dela zetik, nik ikusten dut jendearen gan, momentu honetan amorrua. Baina amorru hori gero kanalizatuko da, ekimenak aurrera ateratzeko. Eta jende gehiago aterako da. Hori, momentu honetan nik uste posizio gartzen ari direla kalkula elektoral batzuk badaude, baina batez ere baita ere adoren duten dadozten elezioetarako. Ia ikusiko dugu ze gertatzen den elezio hauetan, nik uste bai PSOE alde batetik estatuaren konfigurazioan hau daukala, grano hau daukala momentu honetan molestatzen diona, eta bestalde PNV-ek ere nahi du norbaitek lan hori egitea eta lan horretan laguntzen ari da. Atera nahi gaituztelako eta gero egin behar dan estatuaren estrukturazioa eta komunitate honen estrukturazioan beraiek egitzeko ahalik eta oposizio bigunarekin edo oposiziorik gabe. Inun balin badago auto eratze eta autogeneratzea, ideak, aktitudeak eta konsignak hori ezkerra bertzalean da, eta gine edo eta lik gabe. Egun, ojala egun ematea, eta egongo ez balitz ere ezkerreko eta bertzale indarrak izango lirake motore importantena. Hori dudik ez da bat, batez ere ikusita, beste partidutan dagoen desertu ideologikoa. Hori izatea, ez dakit, nire kasuan bitzat, ez dauka inungo ekimenik nik buru erabiltzen badakit nire kabuz, eta etak esan gauza bat edo beste bat esan hori, etaren etak behak
erabakiak eta esaten dituenak behar izan behar ditu. Guk, nik uste, gauza bat dira, koinzidentzia dira, nora iritsi behar nahi degun, hor koinziditu egiten dugu, baina nola iritsi behar degun, guk gure ibilbidea daukagu, guk hemen gaude, medio demokratikoak erabiltzen, eta guri gauzoi leporatzea, da beraien ezintasuna zehatzea, ez, tapatu nahi izatea. Mm-hmm.